pasako nesango jo. Bakigu zu oso imitatzaile ona zeala. Oso ona zea badakigu. Baino bakigu baite Julen eta Antone oso imitatzaile ona diela. Oso asko, bai bai. Ala Antone eta oso. Era bat ados oso. Ba hor kontatzen imitatzeko zen hori, ba proban jarriko deu. Eukiko jo uste, 10 segundu hemen Euskal Herri osoen aurrien. Bakoitzak 10. Zuen imitatzeko zen hori erakusteko. Sigera motxa izango da. Ondoleatzeko. 10 segundu bakoitzek. Vale. Erruleta jarriko deu eta erruleta hortan bakoitzei random tokako zaute norbait. Ados. Eta norbait hori imitatu berko. Vale. Hasi nahi ni, adibidez. Zu hasiko sea. Nor imitatuko ote du Julen Tellerillak? Mirri, Urkullu, Pedro Mari. Mirri, a ver. Pero me gusta. ¡Oh! ¡Pero me gusta! Demora azten da, iru, bi, bat, demora. Ezkerrik asko gure ikastara gomidatzegatik izan ere orain Palestinatik etorri berriak gara Palestinan 10.000 bueno ez 300.000 pertsona egon dira denak elkarrekin kortaturen abestiak kantatzen da izan da asko. Ezkerrik asko gure dituko ditugu Jon zure txandi. Ez zu, hola, zea bat. Faito zu bat. Bueno, Jon, non rimitauko teu Jon Plazaola? Venga. Eman errulotiei, ra, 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 mirri guel. A ver, a ver, a ver, a ver, a ver. Epa, epa, Urkullu, Urkullu, hor dago. Mirri, a ver. Zer, Urkullu. Hola, Zabal. Hola, Zabal. Mikel, hola, Zabal. Kiroletakoa. Zure demori astea, irupi, bat, denbora. Arratzaldeon, kirozaleok eta EITB-ri mutura pegatuta zareten guztioi gaurko honetan kontzatik zuzenean estropadak ikusgai. Nor imitauko teu Antxon Tellerillak? Nik eutxe beharko dut mikrofona eskuek. Bai, euskal iso zer da zuze. Ados. Eutxiko izunik! Eutxiko izunik! Bueno, eman buelta. Eman buelta arruletiei eta nor imitauko teu Antxon Tellerillak? Triki, triki, triki. Urkullu. A ver. Mirri. Bueltan en mir, a Urkullu, a ver. Ay, hori ezagun. Frango los hor. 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 Zule demori aztea. Iru, bi, bat, denbora. Hemen Senperen ez da oraindik txirrinden tirintaganik entziten ahal Farantziako turra pasabezain fite izango dugu elkaren berri. Hemen Senperen... Ez ondo! Ez ondo, eh? Ondo, ondo, ondo! Ni iristen daiz. Ondo moldatzea. Ondo, ondo, ondo. Bueno, bigarren buelta bat ingo du. Bigarren buelta bat ingo du. Julen, zure txandie da. Nor imitatzi etokako zako Julen Tellerillai. Oingo ontan. Eman buelta ruletiei. Nik uste, leheno komentatu ez du, baina Urkullu eo, Fermin Muguruza eo, aber, ba. Epa! Suerti aukidezu, Urkullu, irupi, bat, denbora. Arrotasunez, esan egin dezaket, oso emozionatutan dagoela Jon Plazaola gaur gure kasara etorri egin delako eta elkarrizketarako eta alde bikotasunerako. Oso da! Alare horrek bauke trampa pixka, porque ointxe bertan Urkullu eta Juan Carlos Erregea... Hortxe daude, muga! Fusio, hortxe daude. Zure txandia, nervioso altzaude, ala jatxi emezela. Bueno, ba. Mirri tokatzetzen bitartean, ondo. Norri imitatzen. Mirri! Jose Felipe Hausman, nahi den di. Jose Felipe Hausman. Urkullu ez, bila berriz. Pedro Mari! Pedro Mari Goikoetxea! Jon zure demori astea, iru. Bosio saleok. Gaurko netan, nahi zuen eskuargarrenen jokatutako norgeiauka ikusiko dugu. Bertan, Raizugar Leonar eta Kaizus Klei aurrez aurre. Arkansaseko morroiak, eunda, berroita mabi, norgeiauka. Eta guai, azkeneko bat egin. A ber, mikrofonu iso. Baina, Antxoni badaki guia zintu katzaioan, ba, falta dena. Hau xe panorama politia dukuna. Eman ala ere buelta batzu, ruletari. Bueno, venga, eman buelta ruletari. Zein imitazio gau gozako Antxoni. Mirri, mirri, edo berriro dolosor, bestela. Nik izan mirri bat ala, eh? Mirri. A ber, venga. Mirri. Mirri. Gauta tengo dugu. Amar segundu ez. Despedi dezala programa. Vale. Mirri nena eginez. Venga. Bai? Esan agur eta izango zara mirri. Bai? Ados. Eta zuera esan. Karo, lehen da bizi esan eskerrik asko. Bai, baina mirri zara ya. Mirri nena. Gauzen, demora. Eskerrik asko, Jon Plazaola. Gurean izateagatik. Bosteko bat, sorte hon, ahi abajoren demoran diberriarekin. Eta zuera ere, eskerrik asko. Eta bila berte. Jon Plazaola, eskerrik asko.